Ireki gaur zuen aurrera etorri diren pertsonak salatzera gatozen horren adibide argia dira. Bai beraiek zuzenean edo etxekoren bat bahitu, torturatu edota hil duten poliziak ez dituzte beren lanetatik aparte utzi, ezta epaitegiek zigortu izan dituzten kasuetan ere. Alderantziz, lehendabizi sarituak izan dira eta ondoren indultua eman diete eta kargu hobeak eskuratu dituzte. Denbora luzean, hau izan da jardun arrunta, estatuaren aldetik, ohiko jarrera izan da. Eta ondorioz, Billy el Niño behin baino gehiagotan saritu dute, distintibo gorria emanez, eta horrek, bizi bitartean pentsioa jasotzeko eskubidea aitortzen dio. Bera bezala, Jesús Muñecas, Félix Criado, Melitón Manzanas, edo Manuel Ballesteros saritu zituzten. Guztiak ezagunak oso, atxilotuek salatu izan dituzten tortura latzengatik. Bada honekin amaitzeko garaia. Ez da nahikoa Billy el Niñori kondekorazioak entzea. Guztiei, kendu behar zaie, baldin eta gobernuak ezpadu uste behintzat, ibilbide eredugarria edo aberriaren alde jardutea denik, zer eta norbait torturatu, bahitu eta hiltzea bere jardun polizialean. Biktima guztiek merezi eta behar dute, egia, justizia, aitortza, erreparazioa eta ez errepikatzeko berbeak, gizarte osoak behar dugu etorkizuneko elkarbizitzak oinarri sendoak izan ditzan. Hori dela eta, gobernuari exigitzen diogu, ken diezaiela guztiei kondekorazioa. Grande Marlaska ministroak esan zuen moduan, ezpaitute ibilbide eredugarririk izan. Ehun inguru behintzat badira agudakigula, ziurrenik gehiago ere bai, beraz gobernuak badu nondik hasi.